Bihar urriak bat, asteartea, adinekoen nazioarteko eguna ospatuko da, eta horregatik, Iruñeko pentsiodunen mugimenduak egun hau probestu nahi dugu adinekok bizi baldintza duinekin, pentsio publiko nahikorekin, zerbitzu publiko unibertsalekin eta etxebizitza osasuntsuekin bizitzeko eskubidea dugula planteatu eta exigitzeko. Etxe arreta zerbitzu publiko eta kalitatezkoa bermatu behar da. Egungo eta etorkizuneko eguneko zentroek eta egoitzek beren kudeaketaren izaera publikoa berreskuratu behar dute. Ez dugu onartzen inort gure osasunaren kontura negozioak egitea. Nafarroko gobernuari eskatzen diogu beri eskumenak erabiliz Euskal Herria Bildu talde parlamentariorekin sinatu zuten 2024 aurrekontu akordioaren edukia betez beste baliabiderik ez dutenen gutxieneko pentsioaren osagarria hobetu dezala. Pobrezia, energitorako laguntzak, erosketa saskirako topeak, gazteen eta adinekoen etxebizitza arazoentzako irtenbideak. Soldata justuak erreklamatzea ere gure kezken artean daude. Badakigu behar hoieri guztieri erantzuteko baliabide ekonomikoa behar direla. Horretarako ezinbestekoa da zerga erreforma sakon eta progresibo bat egitea. Banka eta energiaren gaineko zerga bereizietatik haratago joan behar duena. Adierazpen honekin ez da ezerra amaitze. Adineko personak aipatu ditugun puntuen konponbideak konprometituta gaude. Eta argi eta garbi esaten dugu. Hemen gaude eta hemen jarraituko dugu horiek lortu arte. Eta aurrera begira parte hartzen jarraitzea animatzen zaituztegu. Gora adinekoen borroka!